Etorri, eta bereziki mila esker e, iru klubei, iru taldeei iru talde eta iru kluben presidenteei, presidentei, iru emakume handi hauei, baita bere ekipo, bere talde deportiboari, bere ekipo teknikoei, Azpeitita eta azkoitiko alkateei, Gipuzkoako Saskibaloi Federazioko presidenteari ere, eta gaurrona ba, gurekin ospatzera etorri zareten guztioi baita kazetariai ere, Mila esker, Eta, en fin, e, eh, oantxe ginean, diputatu nago eh, komentatzen, eh, martxa hontan ezote degun beharko, ba, gorde, astero, astero, ba, tarte bat, recepziak egiteko, ze egia esan aurten izaten ari da, izugarria, e, eh, gipuzkoko kirolak ematen ari den eh, ba, pozak eta eta berri onak, ez? Azken batean, onaz atoztenean izaten da norri batean ba, bat lortu duzuelako, lorpen bat lortu duzuelako, eta esan beharra dago aurten gipuzkoan saskibaloia bai emakumezkoen eta bai gizonezkoen e, kategorietan oso, oso urte berezia izan dela, eta ez dela erresa izango hau berriro ere errepikatzea. Saskibaloiak zorionez Osasun hondia dauka Gipuzkoan eta horren islada da aurten hiru klub hauek eh IDEKak, GBCek eta Iraurgik lortu duen e, lorpenak. Lorpen des diferenteak dira, noski argi dago GBCek lengogunean eh gazkan bizizan eh giroaren arabera edo giro hortatik eh e, gero hori e, e kontutan hartuta ba daukan arrabotsa daukan en fin, e, importantzia oso handia izan dela e, urrezko lep kategoriko txapeldun izatea eta azebera ilotzeko aukera hori ez da e, iraulgiren kasuan ere izugarrizko garaipen garaipena izan da joan larun batean e, joan ginean bizkat, e, jakindaia ja, txapeldun ginela, etzan irabazterik behar, baina irabazi izan duten, berriro ere kantxan erakutsi zen duten zuen profesionalitate hori eta kompetizio maila altu bat. Eta zuen kasuan ere, etxeko jokalari askorekin, nik uste hori nabarmendu beharra dagola, etxeko jokalari askorekin lortu duzuena izugarria dela. Eh? Zilarrezko kategoritik, e, e, kategoriaren txapeldun izatea, eta ate hori orain irekita dukitzea e, urrezko kategoriara iristeko. Eta haidekaren kasuan, ba, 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 bere demoraldirik garrantzitsuena izan da, inoiz lortu duen lorpena izan da playoffean sartzea eta horrek ere merezi zuen e, eh, aprobetsatuz e, eh, saskibaloiari egin behar genion harrera guzti hau ba, benetan e, eh, azpimarratzekoa zela eta gainera emakumezkoen kirola bereziki maitatzen mm, dugun etxe hontan ba iruditzen sitza egun ezin bestekoa hori ere azpimarratzea em La verdad es que en estos casos solemos caer siempre en lugares comunes, ¿no? Obviamente, Tenemos que felicitaros y daros la enhorabuena por, vuestras, por vuestros triunfos. Son triunfos y, y logros distintos, pero en todos los casos hay un punto en común, ¿no? y es que son producto del sacrificio, son producto del esfuerzo, son producto del compromiso, y todos esos valores, el sacrificio, el compromiso y el esfuerzo, son valores que están íntimamente relacionados con el deporte. Y a nosotros nos gusta, siempre que se producen este tipo de, de hechos, subrayar ese apartado de los valores. ¿Por qué? Porque lamentablemente no existen muchos escaparates en la sociedad de hoy en día en los que mirarse para poder adquirir valores y para poder promover valores. Todo lo que vosotros y vosotras desprendéis, eh, en buena medida, está tintado por el valor o eh, por los valores, ¿no? Y creo que es muy meritorio lo que habéis conseguido. Sabemos que ese esfuerzo y ese y esa y ese sacrificio eh, de alguna manera se dice fácil, pero es muy difícil de sobrellevar durante el año. Eh, habéis eh, rayado a gran altura, habéis competido, habéis demostrado capacidad de, de competición. En el caso de, del GBC, pues es obvio que lo que se vivió, esa noche mágica que vivimos el viernes pasado en el Gasca, demostraba que el baloncesto tiene muy buena salud y la afición también. Y la afición también, que había hambre de, de victorias, de buenas noticias. Yo sé que los últimos años, porque creemos haber estado cerca vuestro, sabemos de primera mano que habéis pasado por momentos complicados, incluso injustos, seguramente, pero que lo vivido el viernes pasado era, era algo muy esperado, especialmente también por Necane, que creo que ha hecho. Mucho trabajo y se lo quiero reconocer personalmente porque creo que está al frente de un barco que ha requerido mucho esfuerzo, mucho sacrificio, mucho compromiso y, y francamente creo que que los Objetivos que nos planteamos el año pasado se están cumpliendo. ¿eh? Los objetivos que nos planteamos el año pasado se están cumpliendo. Y eso es importante porque son objetivos que van más allá de lo deportivo, van a, de lo institucional, a lo económico y lo financiero, y poco a poco los estáis cumpliendo. Y creo que eso también es importante ponerlo en valor en un mundo en el que el deporte profesionalizado necesita buena gestión. ¿eh? En el caso del Iraurgui es un caso muy distinto. Es un club, eh, digamos, en el centro del territorio de Guipúzcoa, en Azpeitia, en Azcoitia. Es un club con muchos jugadores de cantera. Es un club que trabaja la cantera muy bien. Y es un club que ha conseguido un logro eh, impresionante. impresionante. Es decir, eh, llegar a la categoría, ganar la, la LEP plata y tener la puerta abierta para poder llegar a la LEP oro en estos momentos para un club como el vuestro, que, gracias, eh, que por fortuna, afortunadamente tiene apoyo y tiene apoyo también empresarial y eso lo quiero lo quiero poner de manifiesto en los tres casos ¿eh? y no me quiero olvidar de ninguno de los patrocinadores ni de retabet ni de SAMIC ni de IDK porque creo que eso también hay que ponerlo en valor pero en el caso vuestro creo que tiene una especial significación lo que habéis conseguido de haber reunido a unos cuantos patrocinadores de haber contribuido a generar una comunidad en esa zona en esa comarca en torno al baloncesto el ambiente en Azpeitia el, el sábado pasado pues fue maravilloso competisteis eh, como si os fuera la vida en ese partido, lo ganasteis aunque ya no lo necesitabais, y creo que eso da muestras de, de, de la profesionalidad con la que estáis afrontando la, la campaña. ¿no? Y en el caso del IDK, pues eh, creo que hay que subrayar, y nosotros lo hacemos una y otra vez, que el deporte femenino eh, tiene una especial significación en todo este campo de los valores de los que tanto hablamos. ¿no? gu e, guk uste dugu azken batean emakumezkoen kirolak laguntzen duela baita ere emakumezkoen papera nabarmentzera, naba, e, gizartean, erreferentzia berriak ere egitera eta eta lehiaketan ere emakumezkoek daukaten gaitasun hori leia egiteko e, baitare azpima, azpimarratzera, ez? Eta kasu enten egin eginduen e, denboraldia primerakoa izan da, e, playoffea iritsi da, eta eta lorpen hori azpimarragarria zela en Yo voy a terminar porque hay una pregunta que flota en el ambiente inevitablemente, no solamente para los, para los medios de comunicación, sino también, para la, sino también para los propios jugadores y las estructuras, y ahora qué? Bueno, yo quiero decir que habéis hecho algo que es muy importante para, para, para nosotros, pero entiendo que bajo la lógica y el sentido común y es ganaros ga ganar méritos en la cancha, que es donde hay que hacerlo. ¿no? Y nosotros como Diputación queremos deciros que no cerramos ninguna puerta y tenemos todos los escenarios abiertos. Es verdad que hay ahora un campo y un momento eh, que, que no depende ya de nosotros, ni siquiera de los clubes, de cuáles son los regímenes que van a imperar para, para, para facilitar o no los eh, ascensos. Y en función de eso, desde luego, lo que sí os podemos eh, decir y nos comprometemos es a. Eh, en el caso en el que veamos factible eh, la posibilidad de ascenso, comprometernos con esas nuevas categorías en las que podáis estar para que las aportaciones forales estén a la altura de las necesidades en esas categorías. Es verdad que los regímenes de, de ascenso eh, están sin aclarar, no sabemos qué va a pasar y todo va a ir en cascada. En función de lo que pase en la máxima categoría del baloncesto español, a partir de ahí habrá que ir tomando decisiones. Por fortuna, y a diferencia de otros años, tenemos un poquito más de tiempo ¿eh? para, para ver un poco cómo se van colocando las piezas y en función de eso tomar decisiones. Pero terminaré con un último mensaje, eh, que me parece importante, aprovechando que está toda la comunidad o buena parte de la comunidad del baloncesto del territorio hoy aquí. ¿no? Al, al igual que tratamos de hacer en otras disciplinas, eh, creemos que el baloncesto es una enorme oportunidad en estos momentos. Que se están produciendo todas estas, eh, todos estos triunfos para articular un itinerario formativo que esté ordenado y que esté vertebrado. Eh, y quiero decir que la Diputación, pase lo que pase al final, con los ascensos y demás, el año, eh, en la temporada que viene volveremos, si me permitís la expresión, a la carga, con Goizane a la cabeza, a trabajar eh, intensamente para que ese itinerario formativo que permita que desde la base hasta la cúspide haya papeles eh, y roles bien definidos por parte de cada club para que efectivamente el baloncesto masculino porque tengo que decir que en el baloncesto masculino esa cuestión... Lleva un tiempo eh, articulada, de alguna manera, y pasa en otras disciplinas deportivas, pero creo que tenemos un reto que es eh, que nos lo tenemos que tomar todos muy en serio y es el conseguir que esos talentos, esos jóvenes talentos, tanto femeninos como masculinos, en el campo del baloncesto, tengan un itinerario claro, ordenado, vertebrado, en el que cada club en Guipúzcoa cumpla un papel definido y cada uno sepa eh, digamos, cuál es cuál es su papel, ¿no? para que efectivamente exista esa posibilidad de poder ir ascendiendo en categoría en función del talento de, de, de cada cual. y eso se produzca de forma natural y entre todos contribuyamos a la generación de nuevos talentos y de que esos talentos se aprovechen al máximo en beneficio del deporte guipuzcoano y de la competición en Gipuzkoa. Diputatu Nagusi Jauna, Kiroletako diputatu Jauna, eh Kiroletako zuzendaria, goizan, gaur hemen omentzen diren beste taldeok eta Gipuzkoako ordezkariok... Carmen, eh Maier, Mikel Ekaroz, Alcate Jaunak eta guztio eguar eta eskerrik asko ekitea dionetara gonbidatxaratik, bihotzez. Gipuzkoa basket kluba sorioneko dago, bukatu berri dan denboraldian sekulako balentria lortu delako gutxik espero zutena. Iasko jipoiaren ondoren, jakin izan dugu buru altxatu eta gora behiratzea. Eta hemen gaude, garaipen berri bat ospatzen, Gipuzkoar guztiekin partekatu nahi dugun garaipena, hau dena zuentzako da. Eskerrak emateko gaude hemen, bestea beste, gipuzkoaren izenean, eskerrak eman dizkiet, batez ere taldeko jokalari eta teknikariei. Eurak izan dira gure garaipenaren protagonista nagusiak. Eta eurak dira gure esker eta sorionik handiena merezi dutenak, sorionak den hori. Baina horrekin batera, ezinbestekoa da gure eskerrona, adieraztea gurekin konfidantza izan duten guztiei. Gure jarraitzaileak, babesleak, txikiak, handiak eta gure erakundeak bereziki gure aluan beti sentitu dugun Gipuzkoako foru aldundia. Gauzako zondo da zenean, olatu gainean egon gaudenean, horrelako egoretan erresa da proiektu baten aluan jartzea, erresa da. Baina guk oso garbi daukagu, norregon den gurekin gauzak hain ondo ez direnen atera. Horregatik ikusten dut beharrezkoa, gure eskerrona gaur hemen azpimarratzea. Banoa, eh? Esa era sar dio, enara bakar batek ez duela uda berri egiten, eta egia da, baino gaurko honetan euren lorpenak ospatzen gaude egipuzkoako, iru, saskibaloi, taldeak egotea, garbi usten, garbi usten du, gu ez garela hauntzako gaurdiko estula. Ara, alderantziz, gure lurralde honetan saskibaloi horren egoera, eta realitatea, izugarria beratza da. Eta realitate horrek, erabakiak, eskatzen ditu. Denon artean hartu beharrezko erabakiak. Iruditzen zait, batez ere, egonkortasuna behar duela gipuzkoako saskibaloiak eta ez urtetik urterako ziur gabetasuna, hori argi dago. Gure finantziazioa, gure azpiegiturak, kantsak, babesleak, jarraitzaileen kopurua, gure edabidek egiten diguten jarraipena, gure erronka nagusia, gauz horien guztien inguruko zalantzak, alik eta hobekien argitzea da, erabaki estrategiko hartzea. Ez da hau erakunde izolik egiten digun eskaera. Ez, geure buruari ere egiten diogu, geure buruarekin ere zorrotza garelako. Denon artean egin beharreko bilbidea da. Eta ziur nago guztion artean lortuko degula. Ziur nago. Bai gaur gaurren gun, hemen gaude gure garaipenak ospatzeko eta protagonistak izan direnei zorionak emateko gaude. Baitare lagun izan ditugun guztiei. Nola ez? Gipuzkoako foru aldundiari. Ezkerrik asko, benetan bihotzez. Gora gipuzka gazket, eta gora gipuzkako saskibaloia. Eta ia bukatzeko, niretzako hori posa hundi ematen dit, momentu honetan, hiru emakume presidente bezala hemen egotea. Nik uste kupoak nahi kondo daudela betetzen direla, ez Eta asko guztion. alde batetik ezkerrik asko Markel, Deniz, Goizane, en Institut Ziruei, Foro Aldundidei, eh, Javier, Eneko, aldatetik gen eskerrik asko instituzioi patrozina hori eta bestalde dudi gabe iraurgi posible egite den multzutruki den jende horredan nahi Lanpila eta urte guztien urte hontan hasieran inoketzuen zuen pentsako nun nun, nun gaude zen orain eta Ni irutzak gure importanti, irorgin importanti dala daukeun kanterien lare unume daude, hogei ekipo daude, eta hoien ispilu reflejo da gauden tokide, hoientzako zako bada eta guk iluzio jondiake urrezko ligan jokatzeko eskerrik asko denei. Eh, como Nekanei Maier, lo primero de todo agradecer a instituciones, eh Márquez, Denis, Goizane, a la Federación Gipuzcoana, alcaldes y demás instituciones el apoyo que venís manifestando a lo largo de este y muchos muchos años atrás. Eh, nuestra ilusión hoy aquí, pues no es una ilusión particular como club, ¿no? Sino es una ilusión colectiva de compartir esta energía deportiva, de éxitos y logros de estos tres clubes a lo largo de este año. Y yo creo que eso es lo que hoy celebramos, ¿no? Más que los éxitos particulares, el éxito colectivo del baloncesto guipuzcoano. Eh, particularmente yo creo que, que ese éxito bueno pues se tiene que traducir en, en más trabajo en consolidar eh, esos proyectos como ha dicho denis que, que vertebran al final el baloncesto desde la base hasta hasta la élite y ahí estará nuestra capacidad de, de seguir combinando pues las estructuras de base con, con las estructuras de edite, pues que no es ni mucho menos un camino fácil, pero por el que todos, Queremos seguir peleando. Eh, yo en ese aspecto quiero dar especialmente las gracias, además de a nuestro patrocinador Ideca Electrónica, a nuestro cuerpo técnico y a nuestras chicas de casa que compiten en la Liga Femenina y que están justamente hoy aquí. Onincha, Sara, María, Lara, que no le veo, Yudene, que no ha podido venir. Eh, ellas eh, son realmente las que sustentan nuestro proyecto. Por las que gente como yo y otras personas de la directiva peleamos cada día y nos ilusionamos por este proyecto, que no lo olviden, y que, bueno, eh, seguiremos tratando de ilusionarles con un proyecto competitivo para el año que viene y muchos más. Gracias a todos. Gaur, hemen ez bakarri babes mezua, baizik elkarlanerako mezu bat helaraztea. Neri e, nekanek esan duen kontu batek ilusio berez egin dit, ez? Esaten zuen berak oso erraxa dala emaitza ona daudenean, e, ba, harrimatzea, ez? Kirolarietara eta horrekin nabarmentasuna lortzea eta arrakastarekin batzea, Eta zailagoa dela, eta askotan garantzitsua dela, momentu txarretan elkarlan hori bultzatzea. Eta nik uste dut, gu bintzet, e, foru sartu ginen, ean deniz eta biok, alegin hori din genuela rekin ez? Ikuste genuen oso momentu txarra izan zela iazkoa, eta gu saietu ginen, gaina parte batean foru aldundiak ere, esan dezagun autokritika zentzu batekin, sortu zuen egoera e, bati, besteak beste, e, e onziren, e, ba, elementu asko, baina, bueno, azkenan guk ere, parte hartu genuen baita ere ba, momentu beltza hartan. Ez? Eta orduan nik uste torri buelta emateko alegin berez egin genuela oso kontekstu zailean erakunde publiko entzako e, firantza ikuspeditik. Eta horretik nik uste dut ba, gu posti gaudela orain dagoen egoeraren gatik. E, kirolak une honetan e, biziduen egoera, e, saskibaloia gipuzkoan biziduena, neurendu batean izan da, e, ba, nekane bezalako pertsona batzuk oso gaizki pasatu dutelako, eta ba, lortu dutelako baita ere, ba, egorari buelta ematea. Eta gu hor, kontribuzio txiki bat egin bali ma oso poze gaude. simplemente con eso, al final, es un eh, acontecimiento, eh, el de hoy, eh, en el que ponemos en valor, por un lado, la importancia del deporte, del baloncesto en el territorio, la pujanza de este deporte, tanto desde la perspectiva de su, digamos, Eh, equipo de élite, digamos, el que representa a la élite, pero también desde el, desde el punto de vista del equilibrio territorial. El hecho de que tengamos aquí a los alcaldes de, Azquetia, de Azpeitia revela la pujanza del deporte en todo el territorio de Guipúzcoa, es algo a preservar, y evidentemente también desde la perspectiva de género, ¿no? en la medida en que las chicas también están pegando muy fuerte. Y simplemente con esa consideración, el hecho de que Guipúzcoa seguirá apostando por el deporte y la institución que represento. Y, y con la gestión de Denis y, y su equipo, evidentemente seguiremos eh, apoyando a este deporte porque creemos que tiene mucho futuro en el territorio.